Neke zuzten du bere sorterria sustraiakan dituenak. Mendeurrena bete du Euskaltzaindiak. 100 urte dira Euskararen Hizkuntza Akademiak hizkuntza arautzeko, bultzatzeko eta babesteko konpromesua hartu zuenetik. 100 urte bete ditu Euskaltzaindiak hizkuntza ehuntzen. Berriz, 50 urte dira Euskara Batuaren oinarriak onartu zirela. 1968ko urriaren hasieran, testu inguru eta giro gatazkatsu baten erdian, Arantzazun egin zen biltzarrean onartu ziren Batuaren jarraibideak. Euskara batzeko aleginak baina, lehenagokoak dira. Euskara batzeko aleginak jada hasi zirela 19. mendearen bukaeran. Eta 1901ean Baionan egin zen bilkura bat ortografia batzeko. Etziren bat etorri ez da inundik inora ere. Besteak beste, ba, Sabino Aranak erre txantxoduna nahita esko zuelako. Eta adibidez, hori etzuen onartzen askoen. Neke zuzten du bere lurra zuaitzak. 1918ko irailean Oñatin egin zen Eusko Ikaskuntzaren lehen kongresura egin behar dugu Euskaltzaindiaren sorreraz berba egiteko. Hegoaldeko lau aldundien babesean eta lau euskaltzainekin hasi zuen bidea orduan Euskaltzaindiak. Erabaki zen Oñatin iritsia, nonbait ba, Euskal Herri osoan ez zegoen unibertsitate publikorik, ba, deustuta bazien pribatua, baina ez zegoen unibertsitate publikorik. Eta orduan, herri hasitxoa zen oraindik, gero ba oinetik ba dakizu denez ba gelditu da apur bat ba hor 10.000 bizilagun inguru, baina ordurako ba Donostia Tolosa Bergara oinetik zian handitzuenak, Arrasate bera baino handiagoa, eta bueno ba kultura aldetik eta ba zegoen hemen tradizio bat. Orduan ba eraikin hau aprobetxatuz, ba, pentsatu zen hemen egiteak kongreso hori Esku Ikaskuntzarena. Eta, gero, dakigunez, kongresu horren barruan erabaki zen aspalditik zegoen asmo baten mamitzea. Euskal Akademia, Euskararen Akademia, Euskaltzaindia sortzea. Aste beteko jardunaldia izan zen eta garaiura bizi izan zuten herritarrek inoiz ez zituzten astuko ordukoak. Jendari entzuten nero aitari, nire aitak orduan 17 bat urte izango zituen, oso ondo gogoratzen zen, ba, oso jaigiru oso berezia aparta egon zela, kanpoko jente asko, jente doktorea, kotxeak ere etorri zian, hori dira autobus ikutsi zegoen, autobusak, trenik ez zegoen, hori baina tira, eta hori niko arazo logistiko handia egon gozan. Eta gero ba, jendea etxeetan da, ba, ostatu hartu zuen, ba, hemen bertako hotelak eta ostatu getzian eiku izango, eta hori ba, bazkide morduzka bat irurun larun digora bazkide egon ziren oinatik, azte osoan zehar. Eta ekintza akademikotatik aparte, gero arratsalde partean batez ere, ba, etu zian, ba, ikuskizunak, jolasak, aizkolariak, antzerkiak, ez zegoen areta hundirik, eta hor, itxita zegoen garaineko fabrikan, hango ba, nabe hundi batean, ura ustutan egin zen areto bat 1000 personentzat. Duela mende bateko Oñatiko kongresu hartatik sortu zen akademia. Julio Urkixo, Koldo Leizalde, Arturo Kampion eta Resurrección Maria Azkue izendatu zituzten Euskaltzain orduan. Azken hori egin zuten Euskaltzain buru, eta hura izan zen akademiaren lehen urteetan protagonista nagusia. Lehenik eta behin esaten zuen, euskera hilko espada, nahita eskoa da euskera batzea. Juridikoki sortu zenerako urtea egina zuen Euskaltzaindiak 1919ko urrian sortu baitzuten beste hainbat Euskaltzain izendatuta eta Azkue buru zutelarik akademia. 1936ko gerrak etena ekarri zuen akademiara ere. Euskaltzain asko kerbestera egin behar izan zuten
eta egin zen lan txikia, Azkueren babesean egin zen, Bilboko Herribera kaleko egoitzatik. Gerra izurezko etena izan zen goza askotarako. Eusko ikaskuntza bera debekatuta gelditu zen. Euskaltzen dira nola edo ala Azkuek alako istruile handiek egin da, eta horreka gorden aian eta ba, lortu zuen Euskaltzen dira mantentzea. Eta egia da, ba, gero, gerra ostriko lehenengo biltzarra, gero, kongresu Euskaltzen diarena, izan zela Oñatin, baina Arantzazon, 1956. Gure euskera eder maitea, galtzen gaur degu ikuste. 1956, katakumbetatik argire itzuli zen akademia, eta itzulera hori egiteko ere, Oñati aukeratu zuen. Arantzazun burutu zen 1956ko biltzarra izan zen Euskaltzaindiaren jarduna berrabiaratzeko gunea. 1956an sortu zen jakin, hain zuzen Euskaltzaindiak gerra ondoren egin zuen lehen batzai Euskaltzaleen biltzarre hartan. Orduan sortu zen, eta ordutik ia hasierete zeukan euskara modernizatuko baldin bada eta erabilera eremu guztietara zabalduko baldin bada beharrezkoa da euskara batuarena. Baina orduan filosofia horrekin eta jokabide horrekin aldez aurretik ia erabaki zuen Baionan erabakiko direnak guk onartzen ditugu aldez aurretik. Beraz fede pixka batekin ere bai, ezta? Bera obedientzia frailen obedientzia izango da. Guk obedituko dugu aldez aurretik. Eta orduan bertara ordezkari bat bilela izuen Joseba Intxausti joan zen jakinetik. Batasunerako bidea, 1964an, hasi zen Baionan. Euskara estandarraren oinarriak ezarriko zituen txostena, Arantzazuko biltzar gatazkatsuan onartu bazen ere handik lau urtera. Euskal literaturgintzaren historian klasikoetatik hasi eta komunikabidetaraino asko izan dira batasunaren beharra nabarmendu izan dutenak. Hain zuzen ere eta besteak beste horretarako sortua zen 50 urtelenago ere Euskaltzaindia. 1960ko hamarkadan hainbat aldizkaritan hasiak ziren dagoeneko euren kasa estandarizaziorako bideak zabaltzen. 1963ko urte bukaeran Baionan lanean hasi zen idazle talde bat izan zen, Hasia erein zuena. Txillardegik bildu gintuen, 8 lagun. Eta alderdi politikoen gain finkatu zen batetik eta bestetik Apaizen gain. Euskal alderdi politikoak, orduan, ziren PNV eta enbata. Etaren izenean Txillardegi eta eneko irigarai, PNV-ren izenean Solaun eta Montzon, eta enbatatik Nineu. Apaizak ziren Andia Zabal, Roger Idiart, eta Iriart Uruti. Hara, 8 lagunak, beraz. Jada gure jakinen inguruan, kasuan enten, nire kasuan jakinen inguruan da barruan, bildu genuen eskarmentuaren ondorioz proposamenak landu. Gu bakarrik ez ginen noski jakinen idazten zutenak eta hau da. Kanpoko jentea bat zeba eta bere alako urteetan, ba Bilboaldean, Arestik eta Txillardek ekiparraldean, eta lan egin zuten batuaren aldeko zera hori. Hori bai, gure belaunaldiak, 60ko hortan lanean hasitako gazteak, ba, garbi geneukan hori denon artean egin behar genuela, adostu egin beharreko genuela, iritziak elkarren gana ekarri, eta proposamen onargarri bat sortu, Euskalgintzan batez ere idazten ari zen jendeare arau batzuek eman ahal izateko. Ortografiatik hasi ginen. Ortografia bakarra, euskara eta euskalki guztientzat, eta biztan da lehen da bizi batuarentzat, hori izan zen. Deklinabidea hori nahiko erresa izan zen. Eta gero aditzak lan asko behar du, baina ados jarri ginen
izan eta eduki aditz laguntzaileen lau forma beharrenetan. Beraz, lau eta lau, zortzi forma horiek adostu genituen. Eta gero, hiztegi bat egin genuen, H letra rekilako hitz mordo batekin. Hain justu ere, H izkiak zatiketa eta liskar ugari eragin zuen batasunaren bidean lanean ari ziren idazle, euskaltzale eta euskaltzainen artean. H-aren egia lastima da, ze hor zentratu zelako neurri handi batean eta ideologizeta zelako kontu hori gugeuk eukin jakin, bueno, jakin zeraken gero irugita marrean ia Tolosan irugita maikan Tolosan bizi nintzen, Tordon Tolosan bertan ere bagen itxuen gure kontrako zerak, eta, bueno, pizkatxo bat, nik uste okarretik joan zela hori, bai, bide okarretik, ze H-arena azkenean gozo oso txikia da Euskara Batuan. Euskara Batuan momentu hartan ez zen arazo gramatikal bat bakarrik, zen ideologikoa, gazteak eta zaharrak, politikoa ere bai, politika berriko jentea eta zegoen H-aren alde, H-ak esatzen zuen, eta besteak ziren abertzaletasun tradizionalitate zetoztenak, beraz, austura edo txoke asko zegoen, talka handiak zeuden momentu hartan. Batzuen eranetan, H letra grekoz eta da, eta jala da. Orduan, etaren ortografia salatu zuten batzuen. H-ren kasuan, bederen, bai, bai. Tero, bost politiko ginen, bietako, Montzon haien laguna, ni ere bai, Roger Idiarta paisa ere hurbil, hor, susmoak izatea zen hain harrigari. Ni gogoan ditut zenbait idatzi, gaztelaniaz, euskaraz etzakitenek idatzitakoak H-aren kontra eta Euskara Batuaren kontra orokorrean nola hitz egin zuten, Nafarroko persona ezagun batzuk. Berezikin ikuste dut izan zela Euskara Batuak nolabait ekartzen zuelako batasun hori Euskal Herri guztirako eta hizkuntzaren dako ere atsa edo arnasa ekartzen zuen ikuste dut bizitzeko. Eta orduan Euskararen alde ez zeuden horiek, desagertzearekin konten zeudenak esanen nukenik, olako bazirela, gero baziren beste batzuk ere, noski, euskal mundutik ere, ba, H hori iduitzen zitzaiena behar bada gogorregi zela eta kontra egin zutenak, bereziki, ba, pentsatu behar dugu hegoaldean batera ohiturarik ez zela horrena, ez zela ahoskatzen, hemen ez bezala, hemen erabili, ahoskatu egiten zuten. Txillardegi buru zuen Baionako biltzarrak Pierrez Lafit euskaltzale eta euskaltzain sonatua batu zuen azken biltzarrera. Harek euskaltzain girekin lotu zuen. Harek eta Kolo Mitxelenak. Zen aldez aurretik Kolo Mitxelenak txillardegiri idatzia zion. Guti behera, gora behera, ados zegoela txiardeik proposatzen zituen puntuekin. Inguru joan nintzela iesi, kanboko saldak zer goztu duen. 1968ko urria euskaltzaindiak bilera garrantzitsua du hemen Arantzazun maiganean, euskararen batasuna hilala biziko askoren ustez, hizkuntzak biziraungo badu. 1968koak printzipioz ez zuen Arantzazun izan behar, baizik eta Oñatin. Baina salbuespen egoera zegoen, urte hartan Melito Manzanas polizia izutelako. Salbuespen egoera zegoen eta orduan Arantzazura ekarri zen, ba, diskrezio gehiagoarekin da egin alizateko eta Arantzazura, Baionako proposamenean landutakoak eroan zituen Koldo Mitxelenak. Aratekoan gogoan auka. Iru eta lauan Baionan, eta bilera hartan ja arauak eman ziren. Eta arauiek dira azkenean Euskal Herri Batuak onartu dituenak, zeharekin, aldaketa txikiekin da bar. Hoien alde jokatu zuen
Michelenak eta hoia dira atera direnak, aurrera atera direnak. Bai, Koldo Michelenak hainbat puntuko txosten bat aurkeztu zuen, berak esaten zuen bezala errezenetik zailenera, gauza batzutarako, ortografiarako, izen jokabide edo deklinabide izenarekin ezagutzen dugun horretarako eta gaur goizean entzun dugun Baionako biltzarreko erabakiak oro arrontzat hartzen zituen, beste hainbat gauzatarako, leksiko kontutarako, hitzberriak nola sortu, maileguen auzia, joskera, aditza, puntuz puntu aipatzen ditu, azken batean hizkuntza baten kodifikatu edo erabakiak hartu beharreko puntu guztiak, eta lehen proposamenak egiten ditu. Michelenek ez zuen utxetik planteatu hori ere esan behar da. Michelenek bi arrazoi eman zituen horren buruzagitzen jartzeko bera eta horri berak aurrera ateratzeko. Bata da, proposena izien eredua, bere eredua ere bazen. Eta hori da pixka bat, Gipuzkera eta Goi-Nafarrera edo horre egitezen da. Zentralidadea zeukan, alde batetik geografikoa eta beste tradizioa ere bai. Eta gero beste alde batetik indarra ikusten zuen horren alde. Beraz, arrazoi biologiko bat, arrazoi soziologistiko bat alde batetik, zentralidadearena, eta gero biologiko bat gazteak horren alde zeudela. Orduan, pentsatzen zuen, euskara batua orain atera daiteke. Zen eta lehen ezen ausartzen horren alde jartzen. Un historiko erabakigarria izan zen 60. hamarkadakoa. Ikastolak eta argitaletxeak sortzen ari ziren eta orduan ezarriko ziren euskara idatzizkoaren eta kazetaritza berriaren oinarriak. Nik uste dut oso beharrezkoa zela, euskara zegoen bezala ikusita, hasi zirelako mugimenduak ikastoletan indar hartzen hasi zen, hasi zen helduen euskalduntzea, aldizkariak, idazleak, nik uste dut guzti horien dako izugarrizko aurrera pausoa izan dela, azken batean zer irakatsi, batez ere euskaraz, hitz egiten etzen herrietan eta hirietan, zer irakatsi ikastoletan, zer irakatsi euskaltegietan, nola idatzi aldizkari edo nazionalak edo lurralde zabalean zabalduko zirenak, orduan guztioietarako testu liburuak egiteko eta abar, ba nik uste dut oso garrantzitsuak izan direla. Oraiko ustez horregin diot, nik nere azken agurra, tristura leku. 1968an Arantzazun hartutako erabaki haiek aztergai ipini ziren 10 urte geroago. Frogatu beharra zegoen erabakiak zer nolako isla izaten ari ziren. Eta hori, ba azkenean egin genduen frogatuz. Hoietan hori denak hartu eta frogatuz, norma bakoitza edo arau bakoitza hartu eta aber ze bidea izan zuen 10 urte hoietan. Beraz lan soziolinguistiko bat edo soziologiko bat izan zen, tartean egon zen hor zehaziadeko, ikertaldea, eta hori importantea izan zen Bergarako bilera hori. Han ikusi zen euskaltzen diren bide hori aurrera zihoala, babes soziala handia zuela, adostasuna zeukala zehaten kulturarki eta euskalgintzaren aldetik, eta orduan euskalgintza segitu zuen hortan, zeharekin euskaltzen diaren gidaritza onartuz, eta besteek, horren kontra zeuden, sortu zuten euskara zaintza. Osa, paralelo, sortu nahi izan zuten beste bat, eta bar, ezta? Baina, gelditu zen beste dena, gelditu zen oso bazter fenomeno bat, nahiz eta luze iraun duen. Euskara arautu baten beharrari erantzune sortutako euskara estandarrak literaturan, hezkuntzan, komunikabidetan, administrazioan eta gainerako esparruetan tokia egin zuen urrengo urteetan. Hasieran, jende bat euskara batu horren kontra azaldu bazen ere, gaur egun euskal jendartean sustraiturik dagoen euskara da. Niretzat euskara batuak ekarri duena izan da gehien bat eta euskara batuaz esango dizut. Azken baten eta esango diet hain zuzen ere ikusle guztiei. Ekarri diguna izan da aukera bat, esparru bat, guztio partekatzen duguna. Eta partekatzen dugun horretan, hain zuzen ere, euskara bera funtzioen ikuspegitik gora eramatea. Nik hizkuntz larrekoa nahi hau naten nora nahikoa. Hori gauzatu egin dugu,
Eta gauzatu egin dugu, eta hori gauzatzeko neurri handi batean euskara batua izan da gure tresna, gure nolabaiteko lanabesa. Hori barik, hori gabe, oso zaila izango zen hori gauzatzea. Kaixo eta ongitorri guztioi, beste egun batez, hemen Debagoiena saiora. Nazio ere muko edabideetan eguneroko tresna da euskara batua, baita tokikoetan ere. Nik uste euskara batuak bere lekua egin duela eta inork ez duela zalantzan jartzen euskara batuaren zilegitasuna eta erabilgarritasuna gure eguneroko lanean. Izan ere, euskalkian idazteak ere baditu bere zailtasunak. Gehienok euskara batuan alfabetatuak gaude eta erredakzio batera joaterakoan, ba, bizkaiko kasuan bizkaieraz idaztea ez da beti erraza izaten. Eta gehiago esango nuke, herriren batean, azpi euskalkiren batean lan egin gurako lukeen edabide batek esate baterako, ba horretarako formaziorako ere baliabide asko bideratu beharko lituzke. Beraz, nik uste dut euskara batuaren erabilera ez dela zalantzan jartzen tokiko edabideetan eta gainerako edabideetan ere ez dut uste zalantza hori dagoenik. Beste gauza bada tokiko edabideetan, ahozko edabideetan, telebistetan eta irratietan gertutasun hori adierazteko euskalkira pasatu edo ez. Egia da leku askotan irizpidea naturaltasunaren eta gertukotasunaren aldekoa dela eta informatiboetan eta saio estandarragoetan euskara batua erabiltzen dela eta beste kasu batzuetan elkarrizketetan eta bar hor euskalkia gehiago sartzen dela. Literaturan ere euskara arautua ezinbestekoa izan da azken hamarkadetan, baina dena ote da ona euskara estandar horri dagokionean? Dabilen euskera hori, Iñaki Segurorak eusbakofa deitzen dio, euskera batu hiper arautua, horrek ez duela balio. Hori asmatu zen administraziorako eta gainera gazteleraren eredurik txarrena kopiatuta. Eta ze gertatu zaigu, administraziorako ere balio ez duen hori, edatu zaigula, denera. Nire irutzen zait, nik idazlea handiei, esango diet zorionak egindako lanagatik, baina datozen idazle berriei gauzak erresago jartzen dizkiegun. Eta hortarako, ondo daude arauak eta bar, baina batez ere da, daukagun euskara batuak ekarri duen, oso gauza ona izan da euskara batua, baina ekarri du euskara plastikozko bat, pobre, ortopedikoa, nahi dizun bezala deituta, eta euskera hori, maila iztun arrunten mailan eta profesionalen artean dabilena, korriente dabilena zoritxarrez, hori konpontzea litzateke literaturari endakioken mesedeik handiena. Eman diezaiogun kolorea, eman diezaiogun zaporea, jarri diezaiogun gatz eta piperra, zergaitik ez, hor daude. Hor daude, hain zuzen ere literatura egileak, hor daude ensaio egileak, hor daude antzerki egileak, hor daude besteak beste esateateako horretan adituak, teknikariak eta abar, hor daude, hor zaudete komunikabideak. Gatz eta piper eman diezaiogun, nik argi daukat, euskara bera esaten denean, batzutan euskara batua gatz eta piperre gabekoa dela, eta hain zuzen zaporeri gabekoa dela, eta abar, ni begira, bizi dudan euskara oso kresalduna da, eta beraz hortik elikatzen da, eta beraz ez dagoa bat ere problemarik espresibidaren eta adierazkortasunaren ikuspegitik, zergaitik, biziri dagoelako, gorpustuta dagoelako gizarte, herri, jakin baten barnean. Hori behar dugu, jakina, pentsatzen baldin badugu euskara batu, euskara artifiziala dela, inun hitz egiten dena eta beste, baina euskara batua guztiok hitz egiten dugu, guztiok erabiltzen dugu, nik hitz egiten dudanean, zuk hitz egiten duzunean, zuek informazio ematen duzunean, azken baten euskara batua ari garela egiten, nork bere euskara egiten duenean, euskara batu hori ere egiten duelako, kontuz. Gaur egun ikuste ostasun horretatik aldentzen ari garela eta ostasun horretatik aldentzeko moduetako bat badela tokiko euskara batua hori esaten genuena, ezta? Eta euskara batuaren barruan badagoela tarte handi bat naturaltasun horretara jotzeko eta norberak bere eskualdeko eta bere inguruko berbak eta moldeak erabiltzeko. Eta agian tokikook horretan
badugu errastasuna bertako leksikoa eta bertako formak erabiltzeko, egunerokotasunean ohituta gaudelako horretara, eta hori delako gainera gure ezaugarrietako bat, gertutasuna, eta gertutasun hori hizkuntzarekin ere adierazten delako. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Euskaltzaindiak ezagutza ofizial osoa du. Espainian, Erret Akademia bezala 1976-tik, eta Errepublika Frantsesean, Onura Publikoko erakunde gisa, 1985-tik. Euskaltzaindiak hasieratik ditu Iker eta Jagon saila. Iker, bere helburuetan hizkuntzaren korpusaz arduratzea ezarria duelako. Akademiak goi mailako ikerketa bultzatzea du xede, arau, gomendio eta barren oinarri izan behar duena. Alde batetik Iker egiten dugu, eta bestetik Jagon be egiten dugu. Na, bibiak eutzako ezinbestekoa dira. Iker egiten dugu gaur egunean, euskara batua hortxe daukagulako, baina euskara batu horreaz batera, daukaguzelako bestelako kontuak. Euskara batu hori gero esate bateako zelan garatu egin behar dan, arlo desberdinetan, zelan egin behar diren gizarteak berak eskatzen dituen horiek horretarako eguneratu, ondala 50 urte eta gaur egunean daukaguzen premiak oso desberdinak direlako, eta desberdinak izan da, claro, desberdintasun hori kontuan hartu behar da. Orduko aretan egintzana gaurko egunean ipini behar dugu. Eta gero horreaz aparte, eten baik, beti jarraitzuin behar dugu eguneratzen. Nik uste dut jendeak askotan Euskaltzaindia ezagutzen duela, bai hizkuntzaren inguruko arauak ematen ditulako, baina eta euskara nolakoa behar duen edo horrela ulertzen duela jendeak, hau onartzen du edo zu onartzen Euskaltzaindiak, erabil daiteke edo ez daiteke erabil. Ez, erabiltzen aldira guztiak eta erabili behar dira guztiak. Ezagutzen dugun guztia. Zenbat eta gaiago ezagutu euskara hobe. Baina bere lana ez da hori bakarrik, hori bada ikertzea, bada hizkuntza bera ikertzea, eta baina badu beste arlo bat, eta da nik uste dut kezka handia sortzen diguna euskaldun askori momentu honetan da estatusa edo euskararen zertan den, nola, zenbat erabiltzen da, noiz erabiltzen dugu guzti horren inguruan, eta noski baita ere instituzioek eta nola zer oztopo batzutan, askotan, edo zer bide, bitarteko jartzen dituzte euskararen normalizazio horretan. Guzti horretaz kezkatu behar duena, azken batean euskara zaintzeaz, euskararen erabilera zaintzeaz esango nuke, edo euskararen egoera bera zertan den aztertzeaz. Eta horretarako du Jagon saila, bere helburuetan euskara sustatzea, erabilera zabaltzea, hizkuntzaren kalitatea bermatzea eta hiztunen eskubideak zaintzea daude. Orain dela 100 urte, egoazen kontu bakarra ziren diputazioa boterena ikuspegitik eta gizartearen nolaiteko autoridaden ikuspegitik. Gaur egunien, Eusko Jaurlaritza daukagu, Nafarroko gobernua badago, iparraldean badago mankomunitatea, eta horrek hizkuntz politikaren ardura eurek hartu dabe. Euskaltzaindiak argi ikusten da hori. Baina Euskaltzaindiak badaki, esateateako, behar bada gobernuekin batera eta euskalgintzarekin batera lan eginez, posible dela foro batzuk sortzea, adibide batzuk sortzea, adierazpenak egitea, lan zehatz batzuk egitea euskararen jagotearen ikuspegitik, eta esate bateako hor daukagu. Gu hasieran egon ginen ikastola sortu zieneko legeztatzeko, eta bar, guk orain egiten dugun esateateako Nafarroan urtero, izaten da ara joan ikastolakin egon, ikastola Nafarro oinez tokaten den tokien agertu, gure presentzia instituzionala areagotu, ekitaldi batzuk egin eurokin, horretanak importantia dira. Horretanak importantia dira batzutan, behar beharrezko baita ikustea badauela erakunde bat, gizarte zibiletik datorrena, eta erakunde horrek erueten dauela aurrera euskararen presentzia. Ideologia politiko guztietatik aparte.
baina jakinik hizkuntza politika behar duela, behar dauela euskarak, eta euskarak behar dauen hizkuntza politika suposatzen dauela aurrerakuntza. Eta hori egin behar dela alde batetik maila instituzionalean, eta bestetik baita ere eguneroko mailan. Gaur egungo hizkuntza politikak bere horretan baina argi dago ez duela albidetzen euskararen normalizaziora begira pausuak sendo ematea. Askoz gehiago egin dezakete eta egin beharko lukete. Askotan erraxa da pasatzea eta norbanakoak egin dezala. Bai, norbanakoak egin behar du eta azken batean hiztunek egiten dute hizkuntza. Baina hiztun horiek izan dezakete laguntza haundiagoa edo txikiagoa instituzionaldetik. Eta nik uste dut asko zera haundiagoa behar dutela hori. Hau da, euskara erabiltzera bultzatuko dituzten neurreak. Euskara beharrezko egitea, eta hori instituzioak egin dezake. Momentu honetan instituzioak egin dute, sinetsara zidigute inglesa beharrezkoa dugula hemen bizitzeko. Eta hori ez da egia, sinetsarazi beharko ligukete hemen bizitzeko euskara behar beharrezkoa dela eta neurria jarri hori egin ahal izateko, euskaraz bizi ahal izateko. Euskaltzain osoak, urgazleak, ohorezkoak eta emerituak dira akademia osatzen dutenak. Une honetan 24 oso eta 5 emeritu ditu euskaltzaindiak. Horietatik 6 dira emakumezkoak. Eserlekua hartzen azkena, Aretxabaletako Miriam Urkia izan da. Euskal filologian doktorea da, hizkuntzalaria, euskaltzain osoa eta besteak beste, euskaltzaindiaren hiztegiaren arduraduna. Hain zuzen ere, hiztegiaren arloan asko dira euskaltzaindiak sorreratik egin izan dituen lanak. Hor dago orotariko euskal hiztegia, hiztegigintzan ari direnendako erreferentzia nagusia. Edo euskararen herri hizkeren atlasa ere. 1978an Oñatin onartutako hiztegi hartatik abiatuta osatu da euskaltzaindiaren hiztegia. Miriam Urkia aritu da horretan lanean. Oingo euskaltzaindian hiztegi xalantzen hasteko, hasierako zerrenda horri danak hartu ziren eta horri dana berrikusi. Gero bazagon orotariko euskal hiztegi xalantzen fandana, euskal tradizio dana jasoten dagoena, horti be asko jaso da, gero guk 20. Mendeko korpusa, 20. Mendien erabili izan euskeria jaso gauen, horrekin beba eta, bueno, azkenien bangare eta badauko, ba, 40.000, 45.000 inguru forma hiztegi zen, danak definiruta, eta lehenengo aldisa da euskera hiztegi baten jaun euskaltzen diak. Akademisa baten lana da erabiltzen dana jaso, ez asmatu eta ez sortu. Forma batek bidia indagoenien guri pasau izan jaku lantaldien bertan, ondala urte batzuk webgune hitza azaldu zen eta ezgitzen ausartu hiztegi zen sartzen gutxi erabilitza zagolako korpusetan. Eta gainera lantaldian irizpide bat izan zen, bueno, hitzau pasakorra izan leike. Pentsau, ze pasakorra izan den, gaur hori barik ezin gare bizi, ez? Baina hori, apur bat, itxi bieda, kafia moruen, itxi lasaiketan, eta ia bidea bat indagoen, bueno, orduen emungotza hau, sarbidia, eta akademia baten lana hori da, dagoena jaso, eta apur bat, notarixo lan nahin, ez ebe asmatu. 1978ko Arantzazuko biltzarraren 50. urteurrenaren arira, Euskaltzaindiak 17. biltzarre egin du aurtengo urrian. Han, euskara batuak dituen erronkak aztertu dituzte. Izan ere, duela 50 urteko batzar hartatik ona euskara batuak bidea urratu badu ere, gaur egun erderek duten nagusitasuna eta euskarak esparru berrietan erantzuna eman beharrak erronka berri erreparatu beharra ipini du mai gainean. Niretzat euskara berak dituen erronkak. Begira, Patxi Zabaleta euskaltzain osoak esan zuen, aurrerantzean ez genuke hitz egin behar euskara batuaz euskaraz baino, eta nik bat nator horrekin, hau da, euskaraz hitz egin behar dugula. Eta euskara horrek behar ditu alde batetik bizirik dauden registroetatik bizi, elikatu, bestetik euskara euren burua euskaldundu dutenen esperientziatik ere elikatu, eta bestetik goi mailako funtzioak eskuratu. Eta goi mailako funtzioak eta erabilerak eskuratu nahi baldin baditugu, ba, euskara batuak hor badauka oraindik zer landu, nik esango nuke, eta zer jorratu. Eta zer jorratu horretan, ba, akademia hortxe ongo dala, dudarik ez izan. Literatura
ez da hala dalako, baizik, bueno, konsiderazio moduan, literaturak bere bidea egin dezan berez oinarri sendoa behar du. Batetik, hiztun arruntak dira, baina gero, hiztun arrunten eta literatur sortzaileen artean, badago hor profesionalak deituko nukeen esparru bat, literatur, goi mailako literaturak sano egoteko eta aurrera egiteko behar lituzke horiek biak sendo izatea. Euskararen kasuan ez da horrela, eta hala ere nik uste dut idazle honek, alegia idazle munduak sortzeko gaitasuna dutenek, egin dutela lan niri miresgarria iruditzen zaitana, adibidez, otxopetxe bat, obabaren konstruzioa, oinarri ahula izanik, zer nolako literatur sorkuntza egin dituzten? Nik uste dut egokitzen segitu behar duela hizkuntza batek, azken batean hizkuntza baztertua izan da, hainbat urtetan. Hainbat arlotatik arras saiesturik egon da euskara hainbat arlotan, eta nik uste dut egokitzen segitu behar duela hizkuntza bezala arlo guzietan erabili ahal izateko, beraz hori da bat, eta noski bestea da, azken batean ez da euskara batua edo, euskara bera da, eta nik uste dut erabilera bultzatu behar dela. Teknikoki egina dago euskara batua, erabiltzea da, eta gero euskara zabala behar dugu. Batzuetan, batuaren izenean saltzen zaiguna, hertzia iduritzen zait, ereziki hiztegi aldetik. Baina euskal hiztegi osoa erabiltzeko eskubidea dugu batuan. Idatziz erabili diren hitz guztiak. Problemak badaude oraindik, egitekoak pilua daude, eta hartutako erabakietan aurrera jo behar dela uste dut, sortu dituzten problemak konpondu beharko dira, eta nik uste horietakoa dela. Atxearena, zerak, nola guk batzutan ditongo egiten, leun egiten dugu, baina ez dela, kasu honetan ez du bai, behin egiten dugu, baina atxea du, orduan bizila badera. Eta horrek bertxotan eta zera, normalean bertxolariek ez dute ditongorik egiten. Orduan, idaztean atxea sartu behar dugu, baina atxea sartzean, etzan da jarri behar dugu. Problema horiek, olakoak egongo dira eta bestelakoak ere bai, pizkatxoat, egin dugun bidean korrekzio batzuk ere egon beharko dute. Neurarlotik da hiztegisa eta badauko gainera gure planetan, ez? Oin arte izan da hiztegisa osatu eta formak sartu. Oin beste buelta bat emango urretzau eta da formak osatu, bai, baina berrixak sortu baino gehiago erabilera egokixa sartu. Eta oin askotan kolokazioak esaten dienak, ez? Eurisa zeitzen dau, jauzi, bota, orduen, egin, orduen, olako formak, ze konturatu bigare, oinarte danak izan garela euskalkidunak. Oin euskaldun berri asko da, zorri, batetik euskalkirik ez dago euki, eta inglesez, false friend, edo esaten dienak moruko asko da zela euskeraz. Eta orduen, txuk, espazara berezko euskalduna, gauza asko ez dituzu jakingo esaten, eta guiz gare konstiente ondo esaten ditugunik, ez? Pero adarra jo, zer da adarra jo, ez pasara euskaldun zarra. Karo, adar bat ez dauko zentzurik, orduen hori bada hiztegisa, baina olako forma gehiago sartu gure ditugu benetan hiztegisa praktiku haua izateko. Kalitatearen, euskaren kalitatearena, mamia, mamiz eta euskara esaten dena, ez txokokerietan erortzeak ez dadila, ez dezala suposa bakoitzak bere euskara eukitzea, bere etxeko euskara eta asmatzen ibiltzea, askotan ibiltzen den bezala, baizik eta hor ere badago batasun bat egon behar du maila hortan ere, dialektuen mailan ere bai, eta gero guztiontzako hizkuntza bat nahi badima dugu, eta horrek euskaldun guzti hori hitz egiterakoan eta bar, euskara batua tresna paregabea dela. Erronkak nik esango nuke alde batetik tokiko euskara batua hori indartzea, ematen du Bizkaian esate baterako idatziz idazterakoan berba barik hitz idatzi behar dela eta berba be euskara batuaren barruan sartzen da, beraz hori indartzea eta pedagogia pixka bat egitea
garrantzitsua da. Beste erronka batzuk, zuzentasunaren erronka, naturaltasunaren erronka, egunero sortzen zaizkigu hitz berriak, mundu aldakor honetan, eta hitz horiek euskarak sortzea eta euskarak zabaltzea garrantzitsua da. Hala eta guztiz ere, behar bada, bai Euskadi Irratia eta Euskal Telebista eta horko esatari eta kazetari asko, igual gipuzkoarrak eta gipuzkoarrak baino gipuzkoa direlako, nik esango nuke hor nagusitzen ari dela, edo nagusitzen dela dia oraingoz, euskara batu gipuzkoar bat esango nago, gipuzkoarrak egia. Eta hor duan, nik ez dut esate txerra denik, baina bai Naparroa, Lapurdi, zeko Bizkai aldeko iz eta forma gehiago sartuko nituzke. Hori bizko ustote zaindu berko litzatekela gehiago. Gure estrategia oso argi dago eta nik esango nuke azkeneko 10 urtetan ere oso argi egon dela. Batetik, iraganari so egon gabe, hau da, begira egon gabe, begiratu diezaigun etorkizunari. Etorkizunean guk zer egin behar dugu? Etorkizunean egin behar dugu, hain zuzen ere, egiten ari garena une honetan. Eta zer da, euskara batu horren bitartez, modu erakargarri, modu didaktiko baten bidez, modu aplikagarri baten bidez, jentearen artean gizarteratu, jenteari irakutsi, baliabideak eman jente horrek erabilditzan, hain zuzen ere euskararen espresibitate edo euskararen espresabide horiek, horretarako egundoko laguntza ematen digute teknologia berriek. Beraz, orain dela 10-15 urte ez genuen mundu hori, gaur egunean badugu mundu hori, eta gure lana bide horretatik joango da. Eskeni duda utxa baina.